Borroka da, bide bakarra. Borroka da, bide bakarra. Gehiengoaren pobrezia orokorrak dakarren politika antisozial berdinak aplikatzen dituzte. Sistemak duintasuna, etxebizitza, greba eskubidea, elkartasuna, ingurugiroa, enplegu duina eta oro har gure bizitza beste modu batera antolatzeko aukera defendatzen dituzte, mugimendu sozialak erasotzen eta kriminalizatzen defendatzen dute burua. Isunak, debekuak, gezurrezko inputazioak, atxiloketak, muntai polizialak, eskaera fiskal gogorrak, dena gu isilarazteko. Hori, egunegatik eta, gora Euskal Langileak eta jarraitu borrokan.